Iruditzen bazaizue Euskal Herrian, atzo Euskal Alkartasunak kongresua, eta kongresuaren emaitza, Pello Urizar, idazkari nagusi, izaten jarraituko duela berriz ere horrelaxe aukeratua izan zelako, beraz Pello Urizar, egunon eta zorionak. Egunon, eskerrak esteban. Zorionak. Bueno, hala eta guztiz ere, 14, horrela esan dugu albistean, 14 botu baino ez zituen lortu Pello Urizarrek. Bueno, ez dakit, alde txikia... 14 gehiago. 14 bakarrik ez. 14 gehiago. Beraz, zer esan edo, horrek zatiketa bat egon badagoela Euskal Alkartasunan, edo zatiketa sendatuta dagoeneko ibilbideiteko moduan zaudela, nun dago kontua? Egia da, horrelako kongresuak, giltzarrak egiten dian, batzarrak, bakoitzak ematen dio izena, bere errealitatean arabera, garrantzi handia ematen zaio aurpegiei, izenei, pertsonei, eta igual, bigarren maila batean gelditzen da, idatzia, akordioa, proposamenei. Agian, erraxiagoa dalako ez da, ikuste argazki bat, ero aurpegi bat, argazki baten, ez da, txosten bat baino. Bueno, bakaso, ja kazetariak sehatzek garela beti ere... Bai, ez nahi desan baina, bueno... Puntatxo ankerren abilatzen ez da, bada. Hortarako gaitasuna dakazu, bai. Baina, egia da, guk argi geneukan, kongresua sartu ginenean, arrisku bat ikusten genuela. Arriskua zen, aukera bat bazegoela, Euskal Alkartasuna Bildutik ateratzeko, eta guretzako hori zen onargarria. Guk ez genuen planteamendu horrekin bat egiten, beste gauzatzen artean Bildu gu ere bagerako, sortzailea gara, eta hor kapital politiko eta inbertsio handia egin dugu, beraz ikusten genuen hori gainditu beharra zegoela. Hor eginda lan mardula, ordu asko sartu dira, eta adostasuneko testu bat lortu genuen. Ez horren beste, egia dan, zerrendaren osatzean. Zerrendaren osatzean azken 10 minututan eskaintza bat egin zitzaidan, baina nik uste gauzak seriotasunez egin behar bat dira, 10 minututan ezin daitekela ezer konpondu. Beste gauzatzen horretan, eman dezakelako kromoen aldaketa bat dela, eta zerrenda adostu bat, azkenean, kolpeka osatzen duzun puzzle bat izango baliz bezala. Zuzendaritza taldeak, nik uste lantalde osoak azkenean osotasun bat bilatu behar du, horrek behar du baita bere denbora osatzeko, eta kasu honetan etzen izan, eskaintza eskaera azkenengo minututan heldu zen. Baina nik indarra emango diona, eta bukatzen dut, da adostasun politikoa eman zela, eta horrek ematen digula bide aurrerantzean lan egiteko, eta zubiak eraikitzeko berriz zalantzak daudenak baztertzeko, eta nik uste hori alderdia refortzatua irtetzea dela. Bueno, lehiakideen buru Maiorga Ramirez izan duzu, eta gai honen ingurutikan bere hitzak hauetxek. Eskaini diogu, eta eskaini diot, nik idazkari nagusi gai, ez izatea, benetan uste dugulako Euskal Alkartasun akordio bat izan da, logikoena litzatekela guztiok, norabide guzti berberean arraun egingo genuen talde bat osatzeko aukera hoberena zela. Eta, zoritzarrez, Pello Urizarrek ez du nahi izan, eta joan gara bosketa batera non, nagusitu egin da, nola alderdiak bi iritzi zeukan baita ere pertsonen inguruan. Bueno, beraz, bera kendu, eskaintza bateratua, ez duela nahi izan, ez zela eskaintza serioa esan duzu, ze zentzutan ez da serioa? Eskaintzaren seriotasuna, bere borondatea ez dute zalantzan jartzen, baina esaten nizuna. Adostasun politiko batera heltzeko, orduak eta orduak behar izan badira, nik uste dut ere, lantalde bateratu bat osatzeko horrek bere analiz, bere denbora behar du baita. Eta adostasuna ezin daiteke izan soilik kromo batzun aldaketa izan behar da, ikustea ze perfil daukan pertsona bakoitzak, nola osatu algenezake lantalde hori, eta hori egiteko denborarik etzegoen, denbora materialik etzegoen, 10 minutu falta ziren bosketa egiteko, eta jada bakoitzak bere zuzendaritza proposamena erregistratua zeukan. Ez da hasieratik, prozesuaren hasieratik adieraziteko borondatea
baizik eta izan zen, behin ja dana registratua zegoenean eta bozketan eman behar zenean, orduan egin zen eskaintza. Nik hala ere, sinesten dut, ez da, eskaintza horrek zaukan borondatean, eta zalantzarik gabe, zuzendaritza ez da bakarrik bihar osatutakoa, beste kide batzuk ere osatze dute, eta horren baitan egongo da aukera akordioetara heltzeko, adostasunetara heltzeko, eta gero, are gehiago, egin beharreko bide horretan lantalde desberdinak dena osatuko dela, eta nik uste dut horiek izan behar diala espazio konpartituak daion artean lan egiteko. Azken aspaldotako asteetan entzun ditugunak, hitz gogorrak ere entzun ditugu, salaketa gogorrak egin izan dituzte kritiko bezala ezagutu ditugunak edo, beste demokrazia falta egotzi, ze alderdi barruan esaterako, edo, bazekite, salaketa aski potoloak. Guzti hortatik ezakite orain, minik geratu den, zauririk geratu den, edo eta beharrainako betadine edo merkromina jartzea lortu duzuen eta zauri horiek osatzeko moduan eta guztiok norabide berdian arraun egiteko moduan jarri. Egia da, horrelako eztabaidak ematen dianean eta kongresuak, horrelako batzarrak beti izate dutela aurreko fase bat, horrelako gauzak ertetzen dela, eta konfrontazioak ematen diala, alegintzen gara, ez da konfrontazioa soilik teorikoak, politikoak izan daitezela, baina beste batzutan beste maila batera pasatzen dira. Betadine honena, izaten da nik uste denbora eta borondatea. Eta guk argi daukagu, biak erabili behar ditugula, eta Euskal Elkartasunaren proiektu politikoaren ezinbestekotasunaz danok gatoz bat, Euskal Elkartasunak daukan paper garrantzitsua Etxe Bilduren baitan danok gatoz bat, eta zentzu horretan denbora eta borondatea mahai gainean jarriz, iraganean aurretik zeuden mamuiek gainditzeko nik uste aukera izango dugula. Zerbait dintzat lotu duzue. Eta lotu duzen hori beste Euskal Herria Bilduk alderdien koalizio bat izatea. Horrez haratago, mami horretan zer gehiago lotu duzuen, zerran segurtatu duzuen, Euskal Elkartasunari bere sendotasun hori ematen jarraitzeko. Nik uste hor zegoen mamuetako bat edo zen, ze puntura arte, Etxe Bilduren baitan, ibilbide horretan, alderdiek berein papera ziurtatu zaukaten edo ez. Koalizio izatenena, koalizio da. Koalizio izan da, egia esan federazio, eta hori da figura legala daukaguna, eta etorkizunan hori izango da. Beraz, alderdien papera ezinbestekoa da. Ez dagoelako federaziorik edo koaliziorik osatzerik, ez badago alderdirik. Eta hortaz gain, da ikusten genuen gauza bat, errealitate bazena zen, alderdietatik aratago ere beste pertsona batzu daudela, borondatea daukatenak parte hartzeko, eta borondate hori erantzunen behar zaiola. Espazioak emanez, erabakigunetan parte hartu ezaten, hori ere onartu da, adostu da, eta gero EH Bilduk berak ere bere dinamika propioa sujeto politiko den enean, askotan esaten da, sujeto politiko bihurtzean nahi dela EH Bildu, sujeto politikoa da. Sujeto politikoa, da, hauteskunde aurkezten den indar politiko bat den enean, sujeto politiko da Euskal Gizartearentzat, baina argi geneukan egiturak eta bat behar zuela, zuzendaritza bat behar zuela, eta horren baitan ere adostasuna lortu dugu. Beraz, nik usteet, bidea egiteke daukagu, Euskal Elkartasunaren barruan ere, nik usteet oraindik ere adostasun gehiago heltzeko esfortzua eta lanen barko dugula, eta Etxe Bilduren baitan gauden errealitate desberdinak, alderdi politikoak izan, edo alderdi politikoetatik ez datozen pertsona horiek izan, lan bat egiteke daukagu bide bat eraikitzeko. Eraikik gabe dagoen bide bat, eta zentzu horretan, badaude mundu mailan eredu desberdinak, baina guk gure bide propio enberko dugu, eta nik uste hor ere denbora eta borondate bertela. Baina, adostasuna egin duzuela, esaten duzuenean, ulertu ezaketagian, zeo zer mugitu dela. Eta agian zuk orain badaukazuelako mandatu bat Euskal Herria Bildura eramateko, non eta agian alderdien presentzia horren alderagoko zerbait eramango ote duzun edo. Ez dakit horren nabardurak behar dira, baina esplikatu dut litezke. EH Bilduren prozesua antolatu zenean, egia da, azkenean, modu paraleloan ia denbora berdinean gurearekin bat egin duela,
ez da izan borondatez, baizik eta EH Bilduren eztabaida 2015ean hasi zen, baina egia da, bai 2015ko eta bai 2016ko hauteskundeak medio, eztabaida atzeratzen joan izan dela, eta da aurreko, da orain dela urtebete, esan genuen gehiago ezin zitekeela atzeratu, eta martxan jarri behar zela lantalde bat osatu zen, lehendabiziko hausnarketak egin zituen, eta hortik aurrera prozesua aurrera dijoa. Konturatu ginen, EAren ohiko kongresuarekin bat egiten zuela, eta beraz, egon zian moldaketa batzuk, batea egiteko eta aukera emateko modu paraleloan, baina bai modu korrelatiboan egiteko. Eta horien baitan zeuden fase batzuk, data batzuk ekarpenak egiteko, bakoitzak modu partikularrean esan dezakegu, militantzia bezala, baina alderdiek eren zezaketena. Gure proposamenak, proposamen horiek, ekarpen horiek bideratuta daude ofizialki EH Bilduren baitan, eta horrein tokatuko zen eguna EH Bilduren baitan, eztabaidatzea eta ikustea zein dan markoa, ze aukera dauden, nola ziurtatu zen, eta egia da, hasierako txostenetatik ere, garantia gehiago esarri diala alderdien ikuspuntu horretatik, baita garantia gehiago militante soilera o militante bilkide izango dien pertsona horiena. Nik uste hor badagoela aukera. Atzo guka adostutakoa, ekarpen bezala EH Bildura bideratu da, eta horitzen barko da, ze puntun heltzen gehan ja adostasunea alde guztien artean. Eusko Alkartasuna gal edo desager daitekela diotenen beldurra ulertzen duzu? Nik egia da Eusko Alkartasuna desagertuko dela 20 urte entzuten ari naizela. Da, 30 markako ibilbidea dakagu. Dagoeneko mantra moduko bat orduan izan. Bai, hori da, orduan are gehiago, nik neu orain dela 8 urte, idazkari nagusi bezala hautatu berri, etxonetara etorri nintzenean, irratira ez telebistara, baina lehendabiziko galdera zidatena zen, nola kudeatuko nuen hilda zegoen proiektu bat, ero ja lurpean zegoen proiektu bat. Mantra bat da, eta denetari dago. Interes batzuk izaten dira horrela botatzeko, eta desitxuratzeko errealitatea, baina gu horrekin bizitzen ohituta gaude. Badakigu, azkenean ze aportazio egin dezakegun, nun dagoen gure balorea, eta iraganean bezala, zatituta, banatuta, desagertuta, horiek gauza guztiak entzun ditugula, entzuten ari gela, eta entzungo ditugula. Baina gure helburua badakigu zein den, aldegun esparruan eragitea, eta eragitea goazen bidean. 2008an polo soberanista diturikoa, 2008an esparru soberanista sortzeikoa, proposamena gainean jarri genuen, egun hori errealitate bada, eta tokatzen eguna da, errealitate hori indar gehiago eman, esparru horrek izan behar duen tamaina benetakoa, eta guretzako gehiengo bat hor dagoelako barneatuta, benetako tamaina erreala lortu arte. Guztionetan, eta izan den polemikan edo eztabaidan Karlos Garraikoetxea bereziki persona esanguratsua bada nola ez, eta atzo ez zegoen, ez da hain justu ere batzarrean agertu. Bere hitzak momentu batean deigarri egin zitzaizkigun, eta gainera ezakite mugarri ere izan dute ziren eztabaidaren gune hartan entzun ditzakegu hitzaiek. Duela 7 urte, edo bultzatu nuen proiektu hori, eta gaur, pentsatzen dut, inoiz baino gehiago beharrezkoa dela. Baina koalizioa bat, ez partidu bat. Koalizio bat, ez partidu bat. Ez dakite aukerarik izan duzun geroztik, Karlos Garraikoetxearekin hitz egiteko. Momentu hartan esan zenuen berarekin hitz egiteko ahaleginen gauzen nuela. Ez dakit. Ez dute izan aukerarik hitz egiteko, bai plantatu nion egingo nuen bilera bat, eta ez horren beste nirekin bakarri baizik, eta alderdi bakar horren bildur hori, eta hori ez da inun agertzen. Ez inungo txostenetan, ez inungo proposamenetan, ez da inun agertzen, baina pixkat garantiak mahai gainean jartzeko bilera planteatu nion, komentatu zidan informazio guztia zaukala, eta agian etzela komenigarra izango kongresuaren atarian horrelako gauza bat egitea, eta asmoa zen bertan, asteburu honetan berekin hitz egitea, egia da ostiral arratsaldean heldu zitzaigun, ez dakit osasun arazo bategatik edo, etzin izango zela agertu kongresuan, eta ez dut izan berarekin hitz egiteko aukera.
zalantzarik gabe, lehendakariak bere iritzia, berak esaten duena, guretzako garrantzia handiko izaten da, eta ni alein duko naiz urroko egunetan eta berarekin egon, lasai egon, eta nik uste denborak, arrazoia emango digula esaten dugunean, lehenik eta ez dagoela alderdi bat osatzeko helbururik, baina ez inungo aldetik, uste dugulako hori ez dela sekula konpromisoa izan, helburua izan, eta kaltegarria izango litzatekelako EH Bilduren proiekturako, baina demokratak ere ikutziko digu ere, alderdi bakoitzak horren baitan ze lan egin dezaken, ze esparru jorratu dezaken, eta nik usteet gehiago dela alderdi bakoitzaren esfortzua eta konpromisoa bere esparrua mantentzeko, eta ez horren beste EH Bilduk izango duen bidea. Iruzen bezaizu, minutuak amarretarako nola ez, denbora horrela dolako, beraz solaskideak zurekin ziteko gogo seguru. Nuger, zunetik. Kaixo, egun pelio eta zorionek, lehenik eta behin. Hala eta guztiz ere nik nahiko nuke pixkat zure iritzia gehiago sakondo pixkat, ez balizko desagerpenaren inguruko iritzia, baizik eta berra zatiketa, ez, zatiketa. Orain gontan, zuk okaspelman nago, bozken eguneko 51 eskuratu duzula, ez da? Amabi, baina gora. Amabi, oen dela 4 urte zenbat izan ziren? Gehiago. Zalantzari gabe gehiago. Orduan ez zerrenda eguneko zenbat izan zen? Ez dakit, baina largoi elagota marra ez dakit zenbat. Bai, orduan handago datu bat nahiko kanpotikan ikusitu nahiko kezkagarria dena, ez? Eta normalean, hortik dator dijoan nire galdera, halako zerbait beste alderdi batzutan, halako zerbait konpontzeko, ez, tresnerik baliogarriena esaten dela zuzendaritza talde integratu bat osatzea, ezta? Eta orduan, entzun dut zure hitzak eta egia esan, ez naute gehiegi konbentzitu. Zuk esan duzu 10 minutu bestik ez zela falta, eta dena registratuta ez dagoela, nik beste alderdi batzuen kasua eta adibidea buruan ditut, ezta, eta halakotan egiten dena, batez ere bi aldeak ados baldin daude, ezta, atzeratu egiten dela, bozketa, eta biak ados baldin daude, negoziatzen hasten dira, eta saiatzen dira, lortzen den zuzendaritza integratu bat, ezta. Orduan, zer esango zenioke kanpotikan zuen barruko bizitza ezagutzen ez duen bati eta pentsatzen duena, hori izan dela, Pegi Urizak nahi ez zuelako. Zer esango zenioke halako bat? Esango dizut, ez dakit, egia da, ez dakit, sinesgarria izan daiteken, ez daiteken izan, baina erabaki genuen kongresu egitea Euskal Herriko Unibertsitateko eraikin batetan. Eta erabaki genuen gaina uste genuelako, denbora tokia egokia zela, guk eman nahi genuen irudia ere esparru horretan egokia zela, hotel batetara joan beharrean hor egitearena, baina gero beste errealitate batzu dazka. Eta, eraikin horiek ordutegi baten baitan funtzionatu dira. Hotelak 24 ordu irekita daude, baina hori ez. Eta horrek mugatzen gintuen baita. Hori denak genekien. Eta, igande arratzaldetan itxita egoten zela, eta ezinbestean adostasunerako epeak markatuak zeuduela. Beste gauza bat egin genezaken, eta da kongresua irekita utzi, eta planteatu urrengo egunean, ero handi 2 egunetara zerbait egitea, baina hori ez da posible. Bagenekien ze ordutegin baitan funtzionatzen genuen, eta beraz, ordutegi horiek jakinda, proposamen egiten duenak ere jakin behar du ze denbora, gutxieneko denbora behar den hori errealitate esateko. Ia da, izen baritz hotel batetan, gaueko ordu batak arte aukera geneukan den atzeratu. Baina aukeratu genuen esparru horretan, unibertsitateak ohitura hori dakalako, igande arratzaletan itxeta zegoen. Eta guk, haien oso justifikazio fortzatua... Rektorei deitu eta konpontuta egongo zen. Bueno, baliteke. Unibertsitatea ezagutzen ditu. Ni baino gehiago. Bai, Pilar. Egunon Pello eta zorionak. Eskerrik asko, egunon bai. Kudeatu beharreko denboran, etxe barrura zein etxe handiago horren baitan, pausu eta zerregin importanteak batetik, naizta zatik eta hitzak beste konnotazio batzuk izan, gutxienez militantziak argia azaldu du, bi jarrera horien artean,
pixu desberdinak zeudela, Luzgerrek aipatu duen bezala, botuei begiratuta 14 botuko aldeak garbi adierazten du, bata eta beste aukeratu behar baldin bada, iritzi aniztasuna dagoela alderdiaren barruan, baino horrez gainera, EH Bilduk aurrera begira eman beharreko urratsetan ere, eak iritzi bat eta posizio bat bakarra eraman beharko du. Hori nola ezkontzen da oso epe laburrean, zerk du lehentasuna momentu honetan zuzendari nagusi, idazkari nagusi berriarentzat, etxe barruko zauri horietan edo zatiketa horretan indarra jartzea, ala posizio komun bat adostea. EH Bilduren urrengo pausu edo faseari begira. Bai, gertatzen da, gauzak ez dira izaten hain simpleak, edo bata edo bestea. Gehienetan, denetan, tokatzen da, biak uztartzea. Biak uztartzea, etxe barruan egiten diren akordio eta proposamenetan baita, batzutan oso modu simplea esaten da, bi alde daude, baina ez dira esaten bi alde garbiak, alde bakoitzean egoten dira desberdintasunak, egoten dira prestutasunak pausoak emateko, egoten dira ez ematekoarenak, egoten dira konfrontazio zuzena joten dianak, egoten dira, beraz, hau ekilibrio permanente izaten da. Lehenik eta behin, etxe barruan adostasuna heltzeko, eta gero zu esaten zuen bezala, beste etxe handiago batetara, handi horretara pasatzen zenean, beste ekin egiteko, ze hori ez daude bi alde, hori esango duke, bost alde ere badaudela, beraz, ekilibrioa izaten da, ekilibrioa jakinik ez da, jakinik ero, egia esan, erreferentzialtatzen batzuk izate dituzu, eta badakizu ze puntura arte zuk mugitu zaitezken, ero nun ezin zaitezken mugitu, ez da, denetan ez da zertatzen, baina borondatea hori izaten da. Ea zein izan diteken puntua amankomuna, denak, etxe barruko pertsona guztiak, ez korrienteak, baizik ez dut horre izaten diala ikuspegi desberdinak baita, pertsona guztiak eta EH Bilduko tradizio guztiak ere adostasun onargarri batetan egon daitezen. Ni tokatzea zait dena uztartzea, baina egunerokotasunean ez da izaten puntu konkretu honetan. Baina, momentutxo bakarrik, adostu den alderdi edo lerro politikoan lortu den adostasun horrek zure ustez ase betetzen du? EH Bilduk aurrera begira duen espektatiba? Nik uste, adostu denak baldintza batzuk jartzen ditu, baina nik uste, baldintza horiek betetzeko esparru bat irekitzen du, aukerak badaude, horien baitan jokatzeko, eta bigarren maila bateko, edo urrengoko epe horretan adostasunak lortzeko. Oso txarra izaten da, normalean politikan, proposamenak zehaztegiak jartzea, zehaztasunetara joatezeanean, zure proposamen botatzen zu inungo malgutasunik gabe adosteko. Ez da izan kasu honetan borondatea hori, alde bien artean lotutako txosten horrek, ez da, markatzen ditu irizpide batzuk, baina malgutasun marko bat ere markatzen du, ez da, eta malgutasun marko horren baitan, adostu ahal izango dugu, EH Bilduren baitan, egin barreko bilbidea. Niko? Apa, peio. Egunon. Zarionak. Eskerrik Bueno, ean baitan izan dako akordio politikoak argi dau, eta gainera ez da baidagai izan da, batez ere Eusko Alkartasunaren enkajia EH Bilduren baitako prozesuan, ez? Prozesu ontxe bertan gai burutuko dana. Karo, nik uste hemen zalantzarik handiena da, jakina da, EH Bilduren kongresua ekainan bertan 17 izango dela, hau da, aztebi barru, eskaz. Ean izandako akordioak epe hori duko, ero aurrerago ere implementatu daiteke. Hau da, badau, eztabaidarako dokumentu bat, EH Bilduk bere baitan daukana, eta 17an behintzat printzipioz lehenengo fase hori itxita geratuko da. Ean izandako akordioak aurrerago implementatu daiteke, ero epe, amendik eta 17ako epia baino ez dau. Hombre, eak markatzen ditu, markatzen ditu planteamentu batzuk, lehen esan dizuen bezala, malgutasun baten baitan, ez diala planteamentu itxiak, baina gero dago beste gauza baita. EH Bilduren kongresua 17koa
hasiera puntua izango da. EH Bilduren baitan ere, danok dakigu, lehen esan dudan bezala, egiteke dagoen bide bat dela, eta horren baitan, orain hartzen diran, maigainean jartzen diran proposamen batzuk, egokitu barko diala, hobetu barko diala, eta hori realitate bat da. EH Bilduko prozesua, kongresuala, ez da ohiko prozesu bat, beste alderdi politikoetan planteatzen den ohiko prozesu bat, zeren da bere moldaketa bereziak ditu, ez dakagu militantzia registratua, kongresuan parte hartzeko registratu behar izan du pertsona, baina horrek ez du esan nahi hori kompromiso militante ero afiliatu izateko kompromiso hartzen duenik, oso modu berezian egiten ari gara, beste gauza berezi bat sortzen ari garelako. Eta jakin badakigu, orain maigainean jartzen duguna, ez dut esango zirriborro mailako txosto bat izango delako, ez delako zirriborro mailako txosto bat izango, baina horrek beharko ditula gero eguneak eta moldaketak eta hobekuntzak. Beraz, guk badakigu EH Bildun sortzailean alderdi guztiak hor tokatuko zaigula aportazioak egitea uneoro. Guk badauzkagu, atzo onartutako txosten horrekin aportazio batzuk badauzkagu, ikusiko dugu momentu honetan ze puntura arte heltzen gehan denon artean adostasun puntu batera, baina jakin badakigu ere ze bidetik, bakoitzak uste dugu ze bidetik jo barko lukeen EH Bildu. Denon artean aurkitu barko dugu zein den bide amankomuna, gutxi gora bera denak gustura gaitezen, eta ez bakarrik kultura politiko desberdinetatik, alderdi politiko desberdinetatik gatozen pertsonak, baizik eta adostasun hori izan dadila baita, modu baten identifikatuko duena marka bat, proiektu bat, eta ez bakarrik guretzat, baizik eta euskal gizartean esparru zabal batentzat. Ez dago itxita, gure aportazioak izango dira beti hobekuntza bat egiteko, mamu batzuk entzeko, denetara izango da. Zenen pili esan dudan bezala, hau ez da esparrutxi bat, ez da aportazio konkretu eta itxi bat konkretua, nahi esan zehaztuta, nun esaten den, edo horrela da, edo ez dago biderik, baizik eta denon artean adostu beharreko bide bat. Antolaketa zeharitu gara eta Euskal Herria Bildu zer izango den, eta azken batean, koalizio, federazio bat izango den, eta gero izenak eta personak eta hor Arnaldotegiren izena, eta azken batean zu dagoeneko, badukazu ja pentsatua, Arnaldotegiren izena babestuko duzu koordinadore nagusi edo izateko, izan ere horrekin ere, gora berak izan baitziren kongresuaren baitan, eta bai, izan ziren. Beste izenen bate proposatzen zuen. Izan ziren, guk, alderdi bakoitzak horren baitan, ez da bere proposamena botatzeko aukera izan du, eta gero bakoitzak dauka bere barne prozedura. Guk ere bere egunean pasatu genuen, gertatzen gure proposamena. Agian hobeto kudeatu genuen, da etzen kanpora erten uste dugulako horrelako gauzak, egin behar dira diskrezio mailan, zer da bestela... Geratu gara, izan jakiteko zagian, ez da proposamena behintzat. Nik uste horrelako gauza guztiak egin behar dira diskrezio osoz, eta gero, gehien bat, ateatzen den adostasuneko izen horiek, bai, besteak aurretik ateatzea, nik uste kompromiso baten jartzea dela pertsona hori, eta modu baten iguala izan daitekela erretzea, komentario asko egiten dira, ez da, eta zergaitik hau, ez da bestea, eta nik uste zerbait behar badugu da, lantaldeak osatzen dianean errespetuz jokatu pertsona horiekiko, eta izen desberdinak jarra daitezke, baina gero izango da honaz artean adostu berrekoa. Beraz, horrengo zeukazu mandatu zehatzik, Arnaldotegiren izena zehazki babesteko. Ez dago mandaturik zentzu horretan, eta nola gehituko den, urroko orduetan lotu barko dugu, egia dalen esan dizuetan EPE horien baitan, EH Bilduren EPE horien baitan, Euskal Gertasuneko Kongresuare aurre ikusita zegoen, eta gauza batzuk moldatu zian hori kontutan izenik, guk ere Kongresua geneukala, baina egia da, nikok esan duen bezala, bi aste barru Kongresua bertan dago, eta gauza batzuk ezin daitezke azken unen arte utzi, hori aurretik lotua izan da, eta momentu bete beste atarako da, zein den adostasuneko proposamena. Zein litzake argumentua Arnaldotegiren ordezko beste norbait proposatzeko zer lehenetsiko litzake agian?
Hombre, ez dakit. Nik uste dut pertsonei buruz hitz egiten ari geanean, bakoitzaren perfila, bakoitzaren ibilbidea, bakoitzaren registroa, zer identifikatzen duen gehiago, zer denak esate dute, balantza batak jartzen duzenean, denak esate dute aldekoak eta kontrakoak. Arnaldok bere balioa dazka, bere ezaugarria dazka, eta ezaugarri horien baitan, batzuek emango diote balio gehiago, eta bestatzuk emango diote balio gutxiago. Hori objektiboa da. Ez da gero subjektiboa da, ze balio ematen diozun. Baina nik uste, bere hori errealitate hori izan da, eta bere izena izan da bakarra orain arte agertu dena, filtrazio hori egin delako, ni hor utziko dut, eta bestela hasiko banintzake balorazio egiten, ez da, igual urrengo galdera, eta orduan ze ezaugarri dauka, ze pertsonak daukazuk esate duzun ezaugarri, eta horrela nahi zertuko. Gertaliteke beraz, Euskal Alkartasunak beste izena proposatzea Arnaldo Otegire ez, baina beste norbait koordinadore lanak egiteko Euskal Herria Bildun. Gertaliteke oraindik. Gertaliteke. Bueno, Pello Urizar, ibilbidea berriro ere hasi duzu, ia, gauza guztiak bere honera etortzen diren eta konpontzen diren, eta arrakastaz gainera gertatzen diren, eskerrik asko, Eskerrik asko. lastera arte noski, eta zuekin belaxe naiz, orain albisteak Xabier Usabiaga.